Saio hau, noski hemen da, eta internet bidez ere zuzenian ematen ari geha, balike.eu zen. Hor, sarearen bestaldean daudenei, horientzako gar bat, bukaeran galderak egiteko txanda bat egongo da, eta beraiek ere izango dute aukera. Ez da entzuten? Bai, izango dute aukera Twitter bidez galderak bidaltzeko, etiketa da debatea Zumaia, eta zaneten bezala bukaeran, horrena eztabaida saio bat izango du, eta bukaeran publikoak izango duzue galdetzeko aukera. Orduan, nahiko gai bauzkagu aipatzeko, eta denbora gehiago galdu gabe, hasiko geha. Lehenengo puntua izango da, hautagai bakoitzak egingo du bere buruaren aurkezpena, bere buruaren eta bere taldearen aurkezpena, eta kasu honetan, Oier Korta hasiko da, Eusko Alderdi Jeltzaleko hautagaia. Arratsaldeon, Oier. Kaixo. Zurea da hitza. Kaixo, arratsaldeon danoi. Lehenik eta behin, gorka esan duen bezala, gu berriak geha, ni behintzat berria naiz, saltza honetan, eta hemen debate hau etortzia eta, guretzako desafio handia da, eta, saiatuko galik eta debatek kuriosun egiten, eta positiboena da nontzat, eta aberraldeon bakoitzan postura hemen agerian jarri, eta zehatu ez. Gure taldia ilusioz eta proiektu berriak ekartzeko asmoakin aurkezten geha, hauteskunde hauetan. Pentsatzen dolako buelta bat eman behar duela hemen Zumaian, eta pertsona hauek, talde osatzen duten pertsona hauek, Zumaiarrak, Euskaldunak, eta instituzioetan eskarmentu handia izan duten pertsonak osatzen dugu. Eta gero ni neu izango naiz lemakidea, patroia, eta erabaki hartzeko motiboak gero izan zian makina bat baino gehiago, baina bi bereiztekotan izango liazke herriatik lan itea, ez? Eta lehentxo esan duten bezala, irutzi delako Zumaian gauze politiak egin lehizkela, eta aukera eman die aurkezteko, eta, esaten bezala erderaz, he cogido el guante, ez? Eta, hoxen. Ondo, Alex, zure txanda, zein da Alex Soliden? Eta ze talde dauka? Hori da. Alex Soliden Zumaiarra da, hemen goiko kalian, jaioa, 52 urte, formazioz kimikari, formazioz baita ere eskubaloi entrenatzaile, ikasketak egindakoa, lanbidez hasieran matematika irakasle izan dakoa, 2 urtez, gero 28 urtean industrian kimikari lanetan ibilia, 28 urte horietatik, 23 sortzen lagundutako enpresa batian emandakoak dira, azken 23ak, nire afizioak dira eskubaloia, eta aspaldi honetan baita ere, panderuakin bazterrak nahazten ibiltzia. Horrekin bukatuko dugu nire aurkezpena, nire taldia da importantziena, 16 pertsona gaude zerrendan, 16 pertsona horien atzian jende asko dago baita ere, laneako prest, laneako desiatzen herriari denbora eskaintzeko prest. Baita ere, talde koktel politia osatzen dugu, izan daiteke. Jende gaztia, jende indartsua, gaztetasun horretan. Edadian aurrian etorri gehan jendia ere bai. Ikasketaz anitza, euskal filologia egindako jende asko, ekonomian eta garapenian ikasketak egindakoak, literaturan ikasketak egindakoak, ogasunian lana egiten duen jendia, esperientzia duna, zenbait lagun bai esperientzia duna udalgintzan, beste batzuk gehienak ez, baina batez ere, herrigintzan trebatutako jendia. Herriari, denbora, musutruk ematen ohitutako jendia. Dala kirolean, dala komunikazioan, dala gazte movimentuan, dala berdintasun movimentuan, herriari denbora ematen ohitutako jendia,
bueno, Euskal Herria Bilduk eredutzat daukan jendarte konprometitu eta parte hartzailearen islada gisa. Gustatuko litzaidake, hemen gaudela aprobetxatuz, ez dakit denboraz nola naho, baino, zerrendako ardurai arpegia jartzia. Arritxu Iribar izango da, hemendako zuetan non ezaguna da, euskera eta hezkuntzan eta kirolean ardurak eramango dituna, gobernuan izan, ala ez izan. Josu Arrieta arkitektua izango da hirigintzan arduratuko dana. Jone Mugertza ibiliko da kultura arloan lanian. Joseba Azpiazu izango da Ogasunian parte hartuko duna. Nerea Izagirre izango da parte hartze aniztasuna eta gazteria eta berdintasunaren arluan lana egingo duna. Eta Miren Galfarsoro gizarte zerbitzuetan. Nahi nun arpegia jarri ardurei. Bueno, orduan hasiko geha lehenengo puntuarekin. Eta, bueno, nire ustez behintzat puntu importantiena espada, ze azken finean hori izango da zuek manejatu beharko duzuen barkua, udala kudeatzeko eredua. Nola manejatu behar duzue udala, nolako udala planteatzen duzue, ze eredu proposatzen duzue. Azten da, Alex. Gure... Eta denbora kontrolatu. Bale, markatu. Leheno pasatu inan laiz. Bueno, motxian saiatuko naiz. 4 ildo nagusi izango ditugu. Sektore publikoaren aldeko apustu, garbila. Parte hartzea, gardentasuna eta gastu edo inbertsio, nondik ikuste zaion, soziala. Komunikabide haundilek, kapital haundilaren menpe dauden komunikabide haundilek sartu nahi izan digute azkenengo 30-40 urtean idea bat hiltzatu egin nahi izan digute burmuinean. Idea hori da sektore publikoa ez da efizientia, sektore publikoa murriztu egin behar da, sektore publikoan aktibidadiak privatizatu egin behar da. Hori kapital haundilaren bezederako dijoan ideologia bada, baina ez da egia. Sektore publikoa ez da efizienti izango nahi ez baldin badegu. Egiten baldin badegu inefizienti izateko indarra eta hor jartzen baldin baditugu gure baliabideak ez da izango, baina izango da efizientia hortan jartzen baldin badegu eta indarra jartzen baldin baditugu. Langilegoa implikatzen baldin badegu, langilegoa motibatzen baldin badegu, langilegoak egin dezake zerbitzu publiko efiziente eta eraginkor batzun eskaintza herriari. Hori izango da apustu garbila, parte hartzea izango da apustu garbila, herriak bere etorkizunaren lema eduki dezan, nahi dugu gardentasuna, gure kontua garbilan izango dira, saiatuko gea edozeinek nahi duen guztiak ikusi, galdetu, zehaztasuna jakin, hori ez da inolako problemarik izango, eta azkeniak gastu, inbertsio soziala, gizarte kohesioa izango da gure hildo nagusietako bat baita. Bueno, nire ikuspegia pixka sinpli izango da, eta sinpli esan etenean, ez detengo irakurketa bat gizartean nola adon, eta bar, ez? Irutzait gu hemen gaudela herritarrei zerbitzu ahalik eta onena emateko, eta bueno, gure hildo nagusiak izango dira, baloren defentsa irmoitia, eta elkarrizketarena, adostasunarena, herria sortzen duten eragile guztiak beharrezkoa dira, eta gu gertutasun berdina agertuko diogu eragile guztiei. Hori hasteko. Eta gero, udal kudeaketari dagokionez, guk kudeaketa efiziente bat nahi dugu eraginkor bat, eta nahi dugu efizientia eta eraginkorra egin, herriak proiektu batzuk izateko, ilusio batzuk, amets batzuk, eta ibilbide bat, ez? Eta oso importantia da, zerbitzu publiko baten aldein berrian, gu hemen gaude zerbitzu bat emateko herritarrei, ez? Eta dazkaun eskumenak.
hemen irabazten duna izango da Zumaiako alkatea, ez da izango kapaz gizartia aldatzekoa, ez? Eta, bueno, azkenian zerbitzu horiek, zerbitzu on bat emateko, gustatu izan egitea, Ezker Abertzaleak izan duen ibilbide azken 8 urte hauetan, ez? Eta ze goretan gauden, ez? Irutzait, pasadia 8 urte, irabazi zitunean hauteskundeak jasozun udaletxe bat, diru poltza dexente batekin, proiektoz josita, eta proiektu horiek batzuk garatu dira, eta beste batzuk, ez da suerte izan, o ez da jakin, asmatzen, o lo que sea, eta hor geldi dira, ez? Baina nik eskatzen hauena da, guain gaudela hauteskunde garaian, eta irabazten dula, ez da gau horizontikan, ez da gau biharko gunean, etxe bizitza zer da gau. Azpiegiturak nola dazkau, kaliak nola dazkau. Eta nik uste gure lehentasuna izan behar dula, udaletxoa jatzen denak, herritarrei ahalik eta zerbitzuik onen eman, ez? 8 urte hauetan kontuen bilakara bat egon da, jaso zanetikan gaur egun gaudenean, eta gaur egungo udaletxeen kontabilia diago, 2013koa, 2014ko gondian ez da gau, baina 181 da gastu korrentia. Horrek esan nahi du, familia batek 100 euro irabazten baitu, hilen bukaeran gehatzezkola 9 euro. 9 euro horiekin, inberko litzake, guk dazkaun proiektuak edo polideportiboa hobetu biharra, kaliak, edozein inbertzio fuerte o interesgarria ikusten dena herrientzako, mugatuta gelditzen gara. 8 urte hauek eman diguten ibilbidea eta ikuspegia dakagun amendik aurrakoa, ez? Eta guk nahi dugu, ilusio ekarri herrira, eta ilusio ekartzia da, azpiegiturak hobetzia, kaliak hobetzia, etxe bizitza sustatzia, eta, bintzat eukitzia zer da gau inauguratzeko. Irabazten duna, urren gurtian zer da gau inauguratzeko Zumaian. Zer dakan? Inauguratzeko. O 2 urtea. Ez da gau inongo azpiegitura garantzituik epe motxea, eta proiektuik ez da gau. Hortaz, guk eskatzen duguna da, plan integral bat, ez? Plan integral bat, herriak izan deien, norabide bat, ez? Oain dago herriak ez da gala norabide bat. Eta norabide hori emateko plan integral bat proposatzen dugu, ingo deula, iristen gehanean. Plan integral hori parte hartzeko hartu beharko dute herriko eragile guztidanak. Sozialak, kirolekuak, danak. Danon artean, gure Zumaia iteko, ez? Txanda mango jau, alesei erantzun gara bezu. Nik uste komentario asko izan diala gehora etorriko dian galderai erantzun biharko diegunak, bai esan bi gauza, sektore publiko indartsua ez dela helburu bat, da baliabide bat, da tresna bat, azken finean proiektu importantiena da gizarte sano, orekatu, sendo eta harmoniatsu bat. Hori lortzeko dia gizarte zerbitzuak edo sektore publikoaren indarra, o sektore publiko indartsu baten egin beharra. Zer dakaun inauguratzeko? Batzutan egongo zerbait inauguratzeko, beste batzutan ez. Franco pantanuak inauguratzen zizkian, eta ez dakit balio zuen edo ez, baina hemen herriaren premiak eta esanteken diskurtsuakin 160an eta azaldu dezuen programarekin 160an, ni ados natxo. Usteiat, egongo ala, elkarlaneako gune zabal bat, esan dituken gauzak, gehienetan ados nagolako. Franco pantanuak eta zuek, ote zuri, eta hainbat erekin inauguritu zuen. 8 urte hogetan. Baina ez da helburua. Ez, baina ez da helburua. Da, batzutan badaude gauzak eta beste batzutan ez. Norabide bat, ez? Bai. Zehaztuko deu. Publikoa da, ez? Publikoa da, zea bat, zuk degazu teoria bat, eta guk eraginkortasuna nahi dugu bilatu, udaletxeko. Nik ebai, Nik esan dut. Baina esan dut datuak zailak hau,
Eguneko 90 gastu korrentia... Datu hori, botadek, nik etxakeat, nik, bueno, esan dugun bezala, ni berria naiz baita ere, bezala, bueno, ikuidek zerbait kontrastatzeko modua edo, dituk asesori, nik zalantza handiak ditut datu hori ala dan, eta gustatuko litzake kontrastatzea, baina, bueno, ni zalantza handiak ditut. Ondo iritzen bazaizu, jungo, ea puntuz puntu, eta ja agertu dira, gai batzuk, eta jungo, ja horiek galetzen, irigintzai dagokionez, bueno, nolako herri garapena edo nolako garapena ze, mugikortasunei dagokionez, proiektu berriak, ez dakit nola ikusten duzuen ze bide hartu behar du Zumaiak, garapen urbanistikoai dagokionez, bueno, mendikan urrengo urtetara. Eta kasu honetan, Oiar, zuri dagokizu bazte. Hirigintza, bueno, guk programan sartu ditugu hirigintzan bulebarizazioa Axular eta, bueno, Etxezarreta eta Axular ibiltokian bulebarizazioa. Bulebarizazio hortatik atera zen aparkamentu asko poligono aldea eta, bueno, baita beko plaza aldea hortare, ertzen goldu deliazke aparkamentu asko. Bargatu, zer nahi du bulebarizazioak? Bueno, hori lehen osan, Nacional 634 osatzen herria, eta daka bere zabalera guendikan, eta, bueno, kale hori, bide hori, herritartu, edo, bueno, zabalera iztutu, eta aparkamentu gatea, abiadura jetxiko txina, Marieta Jose ikastetxeai akzesua errestu, eta gero, ikusten du baita ere, beko plaza gelditu dela, dago bezala, ez? Leno bere gunean kiosko bat zeon, eta guk guztien duena Zumaian, egualdiagatikan, bizigan tokian bizigea, eta berdula aterpe bat, importantia, hainbat ekintza ematen dialako Zumaian, egualdiagatikan gero, zaugiten diala, ez? Anula egiten diala. Eta guri utzegu beko plaza dela, horrein irten bide emango zion, toki erdigunean, herriko erdigunean, eta gelditu dalako oain dagoen bezala, pixkat plan bat lotu berko litzake horrei bueltat emateko, ez? Gero, ikusten duguna da, herriko eraikin publikoetan, errepaso serio bat berko litzakela, horrenda da gaur, nahiko gaizki, azkenen urtietan ez da berriztapen asko egin, eta inberko litzake herriko, eraikin publiko guztien azterketa bat, hausnarketa bat, behen egoera zein dan, eta berrikuntza bat, ez. Eta gero baita ere, programa sartu dugu, San Jose Kalia eta Larretxo auzoak dauden tokian egon da, eta bizidan jende kopurua kontutan hartuta, harako irisgarritasuna hobetu inberko litzake, ez. Eta, bueno, planteatzen dugu, igogailuekin igogailuekin laguntzia iristea auzo horietara. Besteak beste. Bueno, hirigintza, nahi gustatzen zait, hasiera batean hastia helburu orokorrekin. Hirigintzaren, urbanismoaren helburua, hiri bizigarriak, bizitzeko erosuak izan daitezela, pertsonekin pentsatutako hiriak, pertsonak izan daitezela, hirian bilatu dezatenak topalekua, eta ez, bueno, negoziorako gune eta aitzaki. Hortik hasita, gauza konkretuak aipatu dituk, gehienekin ados natziok, hain zuzen, gure programan ere, San Jose auzoko plana, eginda da ona, San Jose auzoko plana, oeste egitu egin dela urte batzuk, ze garaitan egintzen, parte hartze prozesu arrakastatxu baten ondoren, kontemplautaziok zea hori, ilogailu hori egitea, plan horretan, herriak eskatu zian, eta hortziok horidek gure eginkizunetako bat, amendik 4 urtea begira, egin beharko duna. Baita ere, plan horren barruan zeon, peatonalizazio eta herriarekiko irekitze, barruan sartze zea bat. Baita ere, plan estrategikoa, 2015-2025 denbora tarte horretan, plan estrategikoaren prozesua hasita dago. Aurre lanetan dago, gonbirauta zaudete
herri guztia bezala, gonbidatu zaudete parte hartzea, definitzea herrian nun, zer, nola egin beharko genduken, parte hartze prozesua lehen esan duten bezala, gure kudeaketa ereduaren zutabe bat izango da, orduan, plan estrategiko horretan, hor zehaztu beharko ditugu danon artean eta elkarlanean, gure zumaia nola nahi dugun izatea urbanistikoki, beti ere, helburu horiek nik uste konpartituak direla. Aparkaleku problema ikaragarria, eta nahi idea oso aproposa egitzen zaila baita ere, begia esan, letu nunean eta pentsatu nuen, nahi, etziskit gauza horiek gukuritzen, danon artean egiten baldin baditugu solasaldiak eta problemen azterketa, sortu daitezke horrelako ideak eta konforme egon gaitezkenak arlo asko daude, konforme bat etorriko geanak seguruna gauzak egiteako orduan. Irisgarritasuna, pixkat komentatu dut baita ere, aterpearena, bai horixe, hori nik uste herrian danok, gehiengo handi batek ikusten duen arazo badala, aterpe hori, momentu honetan uste udalean planteatzen nahi diala lehiaketa bat, ze nolako aterpea egin liteken odieta pilotalekuan, idea lehiaketa bada, hortik sortzen dana behar bada, egin garria izango da, eta egiteko modua izango dugu, eta izango dugu modua iritzia trukatzeko alde horretatik. Problema da, beti bezala, guk ez dugu gauza gehiegi hitzematen egingo deula, beti gobernatziak eskatzen du priorizatzia, lehentasunak ematia, eta gauza bakoitza bere demora beharko du, seguruna herriko sektore batzuren azerrea eragingo deu priorizazio edo lehentasun ezartze prozesu horren ondoren, baina dauden baliabideak daudenak dira eta guzti horiek kontutan hartuta baliabide daudenean egingo ditu. Plan integral horren harira duela urtebete martxan jarri dela, hor ikusten da, egon da, programazioa edo gauza gaurrea emateko orduan, ez? 8 urte pasadia eta duela urtebete hasi da plan estrategikoa lantzen, ez? Plan estrategiko hori lantzen hastean momentutikan, zerbait ikusten edo adosteako pasako dira ez dakiz emat urte, ez? Egun hauetan eta hauteskundeak hasi direnetik Ezker Abertzaleak bere eslogan egiten du partaidetza, ez? Eta nahiko nuke azpimarratu plan integral hau oan dela urtebete lantzen hasi zianean oaingo udal gobernua udaletxeko teknikariak kanpoan utzi zuten plan estrategiko horren lehenengo pausuetan. Hor ikusten da partaidetzarako dakan voluntaria Ezker Abertzaleak udaletxeko tekniko ere kanpoan utzi duela. Erantzun dezaket edo, Eta, hoxe. Lehenengo albistea, ala baldin bada, ala izango da, nik ez dakit, baina kontrastatzeko modua, akaso, hemen badago gobernuko bateren bat, igual esan dezaket zerbait. Kontua da, plan estrategiko hori, oain dagoen fasean, plan estrategiko hori hasi izan igual, oain dala urtebete lehen pausuak ematen, aurre, esleipena, ez dakizer, aurre pausuak ematen, eta nik uste akordio bat badaola, gu bilon partiduena, da on momentuan lagatzeko eta hauteskundiak pasata geho, heltzeko eta elkarlanean. Usteet, eta beste espaldima dago, enplazamentua daukak oantxe momentu honetan elkarlanean egiteko eta bilon artean plan estrategiko hortan parte hartzeko. Guazen aurrera. Etxe bizitza politika. Etxe bizitza, berriak berdia, eraiki berdia, edo ez, edo utxi daudenak merkaturatea berdia, edo ze proposatzen duzuela. Urte hauetan krisiekin nahiko geldituta egon da merkatu hori, baina, ez dakit, premia hori hor dago beti, gure gaztiek, premia hori, gaztiek eta esain gaztiek. Premia hori dute, eta ez dakit, ze proposatzen duzuela, etxe bizitza arloa idagokionez. Ni ez da. Hasi behar da esaten, etxe bizitza eskubide badala, etxe bizitza merkantzia zoritxarrez da, baina eskubide bada aurrena, eta eskubide bezala tratatu behar dugu
behintzat botere publikotik. Gure filosofia, alokairuaren filosofian sakontzia da. Herrialde garatuak hain kopiatuak izaten dianak eta eredutzat jarriak izaten dianak, herrialde garatuetan dela Alemania, dela Suedia, dela nik zifra konkretuak ez dakit, baina gure portzentaietatik 10 batzuk gora, 10 batzuk gora, alokairuaren kultura badago. Orduan, hor sakondu beharra dago. Nola? Bueno, eginda, o badago estimazio bat, herrian, zenbat etxe bizitza huts dauden estimazioak dira, ezin du beste mogura izan. Etxe bizitza huts horiek aurrena ezerta inolako inaugurazioetan, o inolako eraikuntzetan hasi baino leno, gure baliabideak optimizatu beharko ditugu. Eta etxe bizitza huts horiek saiatu, politika publikoen bidez, merkaturatzen edo kaleateatzen eta etxe bizitza horiek. Badaude baliabideak, gure proposamenak izan litezke, adibidez, etxe bizitzak merkatuan ez daudenak zer dira, zarrak eta kondizio txarretan daude, eman ditzagun subentzioak etxe bizitza horiek berritzeko eta alokairu sozialera eramateko. Edo etxe bizitzak ez du erteten merkatura, o gaztiek ez daukate aukeraik etxe bizitza horietara alokairura optatzeko. Laguntzak, subentzioak eman ditzake udalak etxe bizitza gazteek eduki dezaten aukera hori. Hortarako baliabideak behar dira. Hortarako hain zuzen da asmoa erabiltzia zergapetze gehigarri hori, etxe bizitza hutsan zergapetze gehigarri hori, hain zuzen, baliabide horiek hortan erabiltzeko. Badaude etxe bizitza batzuk, momentu honetan, odietako eraikinean badaude etxe bizitza batzuk udalaren esku gelditu dianak, baita ere San Juan egoitza diputazioara pasadan honetan, mojen bi etxe bizitza zianak libratu dira, egokitzia, inbertsio bat izango da, baina mereziko duen zerbait, eta batzuk, hain zuzen San Juan egoitzako bi etxe bizitza horiek, gazteen independizatzen prozesuan lehen pausuak ematen laguntzeko hori da gure proposamena egitea, eta bestiak alokairura pasako ditugu. Pixkanaka, gutxi izan liteke, etxe bizitza guztiek, ateratzen baldi maia, posible izango da, pixkanaka problema lehuntzen jutia. Etxeek egin behar diala, egingo dia, baina egingo dia guzti hori dana poratuta geho, eta ikusita premia benetakoan hori dala, eta beti ere ez aitzakia erabiliaz, etxe bizitza premia, gazteen etxe bizitza premia, ez aitzakitzat hartuaz, irabazi pribatuen mesederako. Etxe bizitza, hemen ere ikusten dugu, ez dala planifikazio handik, Ezker Abertzale aldetik 8 urte hauetan, eta gaur egungo egoera dakauna, esku artean da, promozioa martxan dona, Zumaian libria da, promozio libria. Udalitxak ez da inungo politikaik martxan jarri, 8 urte hauetan, aurriz lagaez zitzaiona ez, aparte ez. Eta hori latze gaitu, oain, Zumaian, erosin egunak etxe bizitza, aukera bakarra libria daka. Gukiten duen apostua da, berriz ere martxan jarri dara babes ofizialeko etxe bizitzak, alokairu sozialare bai, hor alesekin partean akordo nago, hor inda ibian, itxien impostuan hilo inda, baina ikusten da horrekin ez deula lortzen helburu ez. Denbora behar da. Impostuak gehiago kobratzia ez. Ez dira kaleratzen, ez dira jendeak ez du itxia dakanak, euro jotzatik urtean ez du hori motibatuko alkileria jartzia etxia ez. Eta gure apostua da, babes ofizialeko etxe bizitza berriz ere martxan jartzia ez. Guandala urte bete, 2014an apirilean soskatu zian 6 etxe bizitza Ardantza biden, eta 6 etxe bizitza horietako zeuden 152 Zumaiar, ez? Etxe bizitza nahi zutenak, ez? Batzuk badia, ez dira guandala 10 urte apuntatzen zian beste jende,
eta nik uste dut gaur egungo egoera o eskaera ez dela duela 12 urtekoa bezala, baino etxe bizitza politika babestu bat Zumaiko udaletxeak eukin behar du. Porque bestela, zuk esatezun bezala, iniziatiba privadak tiene la sartén por el mango. Eta jarriko behan edun presioa, ja ez dago kontrolika. Eta guk hor apostu egiten dugu, etxe bizitza babestuaren aurre egingo deula. Eta, bueno, gero, beste gauza nahi komentatu zen, duela 4 urte proiektu bat zehola, programan, Ezkerra Abertzalia programan ekarri zula, 84 etxe bizitza sozial, alokairu sozialian martxan jarriko zituztela, puntanuetan, eta ez da egitu nola daun proiektu hori. Bertan berak geldituta daun, atzea jundan, ez da egitu nola daun. Baina guk, irazten badeu, gure asmoa da berriz ere etxe bizitza politika bat izatia udaletxeak. Eta ez utzi etxe bizitza merkatua libre, promozio pribatuari libre, behori nahi duten presioa jarri eta espaz hori patzen Zumaiatik alde nimerkezu. Eta hori izango gure politika. Rebentzio handia da esatia, etxe bizitza politikarik ez dakagula, baina bueno, hor utziko diago. 500 etxe bizitza huts daude Zumaian, gutxi gora bera. 200, 500 tarte horretan. Badago margen bat, leheno nik esan deten hori egiteko. Alokairu sozialeko politika, ez da udalak implementatzeko eskumena daukan politika, da Eusko Jaurlaritzaren, edo bueno, beste botere batzuk behintzat nik organigrama politikoa honik anestet oso ondo kontrolatzen. Baina hor sinergiak behar dira botere politiko diferenten artean, behar da benetako borondate politikoa, leheno esan detena, alokairuarena, etxe bide, zeatik ez du funtzionatu, funtzionatu akaso beste pizgarri batzuk eman izan ezkeo gorago politikak erabiltzen dituztenen aldetik hobeto funtzionatu lezake, agian, esploratu behar dugu hori dana. Eta 84 etxe bizitza horiek puntanueta espaldimanak izuen nola daun, eta herriari esplikatzeko, nik dakiten apurra esplikatuko dut, iniziatiba edo proiektuaren lehenengo idazketa edo EAJ gobernuan zehola egintzan, hor babes eremu bat dago, justu onduan, babes eremu hori hartzen du proiektu horrek, jakinen gainean nik uste behintzat nire informazioak hori dira. Babes eremu hori hartzezula proiektuak hala ere jakinen gainean horrela idatzita gelditu zen, oain momentu hontan izan dira iniziatibak, oain dagoen gobernu taldearen aldetik nola gauzatu daiteken hori, edo tramitiak eta izapidetzak eta izan dira hor nola atera diteken ataka hortatik zehau, Eusko Jaurlaritzako zea batek, departamentu batek, ingurumen departamentuak, esaten du babes eremu hori bere osotasunean berreraiki behar dela, osatu behar dela, zea hori, puntanuetako proiektu hori aurrea eramateko. Horrek suposatzen du, lur pribatuak dira, espropiazioak, dirutza ikaragarria, ezin da aurrea egin. Biharko dugu, beste erakunde politikoen lankidetza, ingurumen aldetik, espaldimada, etxe bizitza politikaren aldetik, gauza horiek konpondu ahal izateko. Bueno, nik puntu hortaino ez egit, baina nik ezin deula herritarrai Eusko Jaurlaritzan eskumena dela alokairu sozialeko etxe bizitzan hori dena kudeatzea eta bar, guk udaletxe bezala gure eskumena badazkau eta hori moitu behar da. Ezin dugu herritarrai esan, nola ez da gure eskumena eta bere egunean gai izan baginean 350 etxe bizitza babes ofizialeko iteko, guain asmauko ete dugu, zoze gutxi inberroen maila iten, eta pixkat, Venga, goazen aurrea, pixkat bixit.
Ekonomia, bueno, dano dakigu, ze krisialdi pasau egun eta handi pasatzen egian. Ez dakiz nola ikusten duzuen Zumaiko ekonomia, ze hildo sendotu behar dian, eta horrek gehituta, bigarrengo puntu bezala, turismoak ze pixu edo, ze leku ekiko du Zumaiko ekonomian urrengo urtietan, ze, bueno, dano dakigu, gora joan sektore badala, eta horrei heldu inberko zaiola. Orduan, bueno, ekonomian ikuspegitik, zer Zumaia entzat? Ni ala ez, uste, oier dala. Sí, ni. Oier. Ekonomia. Guk Zumaian historikoki gure enplegu iturria o lanpostu eman digun sektoria izan da industria, ez? Industria potentia dago Zumaian, eta bi poligono industria egintzean bere egunean, eta horrek krisialdi honi frente egiteko eman digu, ez? Sendotasun eman digu, beste herri batzukik alderatuta, ez? Baina, hala ere, parua badago Zumaian. Eta gutxi izanak arren, ezin dugu konformatu horrekin, ez? Datu horrekin. Gure apostua da, bi industri gune horiek ja nahiko betez amartuta egongo dira. Zumaiaren lur eremuak mugatu dira baita ere. Baina, gure apostua izango litzake behitu, estudiatu, haber ze aukera izango zen beste industri gune bat, xeikuare ja bukatu, zehatzen, ez? Bukatu, xeiko poligono industrialdea. Eta gero, Zumaiako industri eguneekin, utzego inberko litzakela osaiatu ikastetxe eta formazio profesionalekin elkarlana sustatu eta gazte jendia enplegura txertatu, ez? Lanpostua sortu, ez? Errestu aldan neurrian, industrialetikan. Eta gero, turismoa esaten duzu bezala, turismoa egia esan, ondela 20 urte ez genuen pentsatuko halako Zumaia emeste bizitari izango zutunik, ez? Eta ikusten dugu aldaketa handiek handiala herrian, emango diala, oain, kanpinean irekierakin, eta azkengo bi urte hauetan beste pelikula famoso honek eman dion situatu du Zumaia turismoa indarrazko bultzada handia eman dio, ez? Horre danak, esaten dugu plan integral horretan, turismoa ondo estudiatu beharko da, eragile, komertzio, hosteleria, danakin, ez? Eta dinamizatu beharko da, eta gauza badan ikusten dut hartze gaituela danoi berri bezala, ez? Turismoen arlo honek, ez? Itzeten duzu danakin da, turismo, bai, baina, egia da, nahiko forma eman berko litzaiokela bere egunean geoparkia jarri zen martxan, eta Zumaia herri oso polita da. Turismoa egingo du, ez da bere hortan geldituko, eta nire utzait erronka fuertea dakala urrengo urtietan turismoekiko, eta turismo izan behar du beste baliabide ekonomiko bat herri jantzat, ez? Bueno, ikusten nahi naiz, adostasunak handia gaudela hortan ere, eta elkarlana, seguru, elkarlaneako bideak egongo diela. Gure pentsamendua ekonomiai buruz oreka eta diversitatea. Ekonomiak 3 sektore ditu, 3 sektorien arteko oreka behar da, 3 sektorien arteko presentzia importantia da, horrek ematen diolako gizarte batei, horrek ematen diolako jendarte batei, adaptazioako kapazitatea. Biologian gertatzen den bezala, aniztasunak adaptazioako kapazitatea ematen du, ondorenean etorri daitekenaren aurrean. Lehen sektorea, Zumaiak bere mugak ditu lurra dala eta ez dala, baino indartu behar da zerbait da, merkataritza tartian dala, elikadura burujabetza kontzeptua erabili ez baita ere, tokian tokiko produktuak ekoiztu, produzitu,
hori landu behar dan gauza bada. Oain dela gutxi eukidet astilla pixkat Zumaian ordu ezoikotan paseatzeko, ikusi ditut industria ondarearen panelak, eta irakurtzeko astilla eukidet, eta ikusi dut gure aurreko zumaiarrek eukizutela adaptaziorako kapazitate hori, eukizutela industrian eraginkortasun hori, eta eukizutela momentu diferentetan erantzun diferentiak emateko gaitasuna. Guk hori behar dugu baita ere. Industria Zumaian importantia da, udal elkartean eta zuen programan ere sartuta dago, eta hor alkarrekin jungo gea, seguru, udal elkartean Zumaiaren industria personalidadia indartu egin behar dugu. Zumaia industriala da, mankomunidadian ikuspegi hortatik garrantzitsuena da, eta hirugarren sektoreak, turismoak eukiko du bere importantzia, baino eukiko du kontrolatu egin behar dugu, eta euki behar dugu oreka bat sektore guztien artean, turismoa izan behar du ingurunearen errespetua aintzat hartuko duna, eta guk jaso gendun hori ondorengoi ere usteko Zumaia, gutxienez, oain dan bezain polita eta ederra. Horreko dugu? Bueno, hondakinak kudeatzeko ze eredu proposatzen duzue. Bakigu azkenen urtietan zenbat buelta emantzezkion gai honi herrian, eta, pentsatzen dut bagala garaia hau konpontzeko, eta ze proposatzen duzue. Kasu honetan, alezen txanda. Helburuak dira importantiak, eta ez hainbeste metoduak. Zumaian izan dan, gatazka honetan, egon da, eztabaida handia egon da, herria astoratuta ibili da, Oierreko oso ondo daki batezate kontrako plataformako bozera male izan zalako, balio izan dio ikasteko importantia dela helburua lortzia, metodua ez hainbeste, eta helburua lortuko baldimadia, bakarrik lortuko dira herriaren implikazioa, herriaren kontzientziazioa eta herriaren konplizidadia lortzen baldin da. Hori lortzen danean metodo guztiak dira onak. Eta hori ez bada lortzen, ez do metodo honik. Orduan, hori horrela izanik, baliostatzen dugu eta balio handian jartzen dugu, Oier partaide izan zen mailak lortutako akordioa. Akordio horretan hartu zen erabakia ontzat ematen dugu, hor sakontzia proposatzen dugu. Arazo teknikoak ezin daitezke izan gaindigarriak baldimadia bintzat, ezin daitezke izan akordio baten espirituaren zapustaile, eta gure apustua hortik dijoa. Badakigu eta erakutsi digu esperientziak, autokritika egin deun denbora honetan, eta beste herrietan metodo edo sistema hau probatuta dagoen herrietan, erakutsi digu lortu daitezkela, eta hori da helburua, birziklapen maila oso handiak, 70% gora, 80% ere bai. Hori lortzen baldin bada, berdin zaigu, baita titaretan eramaten baldin bada eurea. Horre gauza batekin neno patera adoz, Alexekin, helburua, importantia eta metoduak ere bai, edosertako bizitzan, eta edozen gaietan. Ez du balio ezer metodo, ezer helburu lortzeko. Printzipio horrekin, gatazka hau sortzen da, hain zuzen, metodo batikan. Jarri nahi zan, metodo batikan. Eta, herri mugimendu bat egon zen, danok dakiguna, eta horre ere, ezker abertzaleak partaidetasunai berriz ere uko indio. Uko ez, koska indio, ez? Eta eman zan mugimentua herri mailan. Eta sortu zan azerria herri mailan. Eta hori, ez da egit, akatzedian ikasi iten dala esan dezu, baina egile da, eta benetako jarrera hori dan, etorkizunean bai, ez gai honekiko bakarrekan, baizik eta gai guztikiko, ez?
Gaia heltzen, hondakinen sistema dala eta ez dala, eta akordioa dala eta ez dala. Bueno, haure izan zen akordio bat, eta Alkatia Iñaki behar izan zala un aterrizaje, beretzat, akordio hori. Un aterrizaje del follón que nos metimos todos, creado por el ayuntamiento. Eta sinatu genuen gauza bat, ez da gala, akordioan ardatza da sistema. Sistemak ez du betetzen txosten teknikoa, ekonomikoa ere ez, orduan zer da gau. Da gauna da, aukera polita, hauteskunde hauek, jendeak aukeratzeko, besteak beste, klaro, programa ez da bakarrik hondakinak, baina jende emango dio aukera, bate aurkezten du nahi eta besteak aurkezten du nahi bozkatzeko. Eta guk egiten dugu apostua edukiontziz sistema gaur egun dakau nahi. Hobetuz, eta akordio hortan, hainbat gauz, plataformak, planteatu zitunak, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bai, garatu, ez diana garatu. Sistemak arazoak eman ditu, baina gauza gehiago zeuden akordio horretan, eta ez dienak eraman. Guaina idea bukaeran betetzen. Guk planteatzen dugu, Zumaian, etxola bat gutxienez jarri behar dara. Hondakin arriskutsuak usteko. Eta ez kotxi hartu behar izatea, Zumaiko kortako garbigunea eramateko. Eta nik hemen gaudela, galdetu nahi nioke Alexei, aber zein izango dan behoien jarrera hondakinen inguruan. Hau da, metodua ez balin bada inporta eta helburua balin bada, oanik ezker abertzaleak helburuakin jarraitzen duen. Eta helburu hori lortzeko edozein metodo kapaz dan aurrera eramateko herritarrentzat. Nire txanda. Bueno, helburua lehenetsi behar da, eta nik uste nahiko garbi esan detela, herriaren konplizidadia, herriaren implikazioa eta herriaren gogoa ezinbesteko dian helburu batzuk lortzeko. Birziklapena ez da inposatzen dan helburu bat. Birziklapena da, eta hori garbi utzi nahi dut, ja maila orokorragoan gizakiak bere jarraikortasuna mundu jasangarri batean izan dezan kondizio ezinbesteko bat. Orduan, hortik hasita, helburua da importantia sentidu horretan. Metodua ez da importantia, helburua lortzen baldin bada, baina metodua ez da importantia, edozein metodokin, edo esan deken metodokin, nahi berdintzai. Edo akordioan zehatuta, espezifikauta dagoen metoduekin. Hor, aitzortu gara daukat, desbentaja pixka daukat, informazio aldetik. Ez dakit akordioak zein izan dian, zein ez da hon erabat zein da hon erabat oaindikan bete gabe, zein ez nik hor ez daukat informazioi. Baina bai, lehen ezten detela akordioaren filosofia hori eta lehen ezten detela herriaren implikazio hori. Zuen metodoakin lortzen baldin bada 80% jo dezagun birziklapena aurrea. Nik nahi enukena inolaz ere, eta hori dalako atzea pausu ikaragarria, eta dalako iruzurra, eta dalako jendeai agarra jotzia, da errauskailu bat. Jarri behar dalako, errauskailua jartzen dalako, pizgarriak eta birziklapenerako motivazioak herriak gutxi jo izatia, azkenian nola erretzen dan errauskailura jutia, errauskailua horrek sortzen ditun zea toksikoak, konzentratu egiten ditu zea toksiko guztiak, eskoriak sortzen ditu, eskoria horiek erabiltzen dira edozein lekuntan, komponente organiko permanenteak sortzen dira, komponente organiko permanente horiek daude ingurunean, erabiltzen da karreteretan, erabiltzen da konstruzioan, hori ezin leke. Hor behar deuna da, herriaren implikazioa, leheno esan deten bezala, Zumaia etorkizunean izan dela, eta mundua, hor gure ondar alea jarri beharra dakau. Eta mundua, birziklapena ezinbestekoa da, biziko baldimagea modu duinean, hemendik urte batzuta. Nik hori planteatzen. Guk ere birziklapenaren aldea iten dugu, apostatzen dugu, gaika jasotzaren aldea, hondakinak, eta helburuakin ere
gure ados gaude, baina metodoak ez. Nik ez dut metodik ez. Eta 80, 70, guk, ez gaude dispuesto, Donostian ezker abertzaleak izatea 60 nahi dura jatu, eta gu hemen Zumaian jatu berdeu 80. Eta Gipuzkoako lau kilotikan... Aiatu beharko genduke. Lau kilotikan 3... Diseinuan lortuko bagendu, zea. Donostian sortzen dira. Eta, bueno, inposizio bat egon da, gai honekin. Inposizio bat egon da. Badaukat. Gai honekin inposizio bat egon da, porque plataforma sortu da, firma batzuk, azkenian boltza sakua jarri dezatzen balkoietan, eta, bueno, momentu bat egon da, eta momentu hori, eta azerre hori sortu bali herrian, inposizio bat zeolako, eskara bertzaletikan. Eta, bueno, ja garbi gelditu da, zuen helburua guendikan ere, 80 jarraitzen dula, eta sistema jarriko zuela, helburu hori lortzeko, jarri berko litzaken sistema, jazta. Bai, edo zein gainia, ez da, badaukat. Bueno, akorde. Aurra jarraituko dugu. Kultura. Hemen badago beste gai bat hortxe azkenen urtietan katiatuta dauna, eta da komentua. Baldakazue komenturako proposamenik edo idearik edo planik, zein behar du komentuarekin. Kasu honetan, oierren txanda da. Eta, bueno, kulturaren inguruan beste zerbait komentatu nahi bat zuen, beste idearen bat, proposamenen bat ere, bota, Bueno, Zumaian, kultura oso aktibitate handia do, kulturaki, movimentu handia do, eta, bueno, gure apustu izango da, segitzia, jarraitzia, ez? Aktibitate horrekin, eta indartu, eta apoiatu ingo dula, ez? Komentua da eraikin oso berezia, dituen dimentsio gatikan, eta duen ezaugarritasunagatik, eta komentuak eskatzen du hausnarketa serio bat, ez? Eta hausnarketa hori, nire iruditzat, eman berko dela baita ere, plan integral horretan, ez? Plan integral horretan, eta eraikin horri, beste eraikin publiko guztiekin batea, plan integral horretatik aberse erteten duen, ez? Zumaian aktibitate handia do, elkarte asko daude, kulturalak, kirolai lotuak, eta, bueno, hori edan nahi, gu udaletxe bezala saiatu berdeu, ahalik eta zerbitzuik onena ematen, eraikin kuriosuak izaten, herriai bizitza ematen diolako, ez? Eta, bueno, hori da azkenian garrantzitzu, ez? Aktibidadia hotia, eta guk alderriotatik apostu zer egingo dugu. Kulturan aldetik, eraikin publikoai, lehen esan deun hori, ez? Estudio sakon batin, eta, bueno, toki guztia, ondo antolatu, ez? Zumaia, ikizan deken bezala, herri erreferentziala da kulturan. Inguruan erreferentziala da, hemen aktibitate asko egiten da, eta horrei eutsi biharra dago eta areagotu ere bai. Segiten egin behar dugu horrela, onura besteik ez dakarrelako. Hori hor utzita, komentuaren kasuan, badirudi utzetik azte gehala, eta ez da horrela. Komentuaren proiektu bat, bueno, igual ez da idatzita egongo, oaindikan bere denbora diardulako, baina komentuaren gaian, egon da parte hartze prozesu bat, egon da proiektu diferentien aurkezpena eta konparaketa, 5 urte bai, proiektu horiek konparatu egin ziala, kotejatu egin ziala, proiektu diferenteen artean egin zala horrelako biltze bat eta proiektu irabazle bat edo, azken finean amankomun bat izan zana honetzi izan, eta proiektu horren inguruan udala lanian ari da, eta proiektu horren inguruan herriko eragileak lanian ari dira. Proiektu horrek ze falta du? Zailtasunak handia dauzka. Balioak, ez ditugu katuko, komentuak eman diezaioke alde zarrari izugarrizko dinamismoa. Komentuak behar du, kulturaren inguruan aktibitate handia sortu.
hortan dago. Eragile, hortan interesatua dauden herriko eragile, lanpetuak, hortan lana hartzen dutenak, hori egiteko lana hartzen dutenak, hortan daude eta herriarekin. Gure konpromisua plan integral bat idaztia, hartutako erabakiak ontzat eman da, parte hartze prozesu baten ondorio dira, seguruna, danon esku egongo dira eta oierren esku ere bai, interesa duenak informazioa biltzia dauka, baina badao proiektu bat modu orokorrian perfilauta, proiektu hori zehaztu egin behar da, proiektu integral bat egin behar da, nahi eta nahi ez beharko dugu Eusko Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako Diputazioaren laguntza zuen programan esaten dezuen bezala, eta hor guaz aurrea. Eta egongo dia erabakiak hartzeko, egongo dia fleko asko, zailtasun asko zalantzari gabe, baina gauzak, seguruna, lau urtean ez da erraza izango hori gauzatuta egotia. Urte askotako lana da, goazen lan hori ondo eta pulamentuz egitea, eta bitartean badauka bere aktibitatea, aterpetxea. Jarraituko dugu. Kiroleta pasako geha, kiroletan 2 puntu jarriko izkizuet, bat kirol patronatua sortu da aurreko legealdian, eta, izuen iritzia jakin nahiko nuke, kirol patronatua ontzat ematen dezuen, edo ez, edo zalantzak dituzuen, eta bestetik, kirol ekipamenduen aldetik, nola ikusten dezuen herria, kiroldegilea esate bateako txikia geratu zaigun, ez, egokitzapenak berdian, edo ez, kirol aktibidade handia dago Zumaian, eta, ze iritzi daukazuen. Zein eztea? Ni nahi, Ales. Kulturakin tankeran, Zumaian ere, kirolakin olako zerbait gertatzen da. Aktibidade handia dago, kirola, hezkuntzarako, kirola osasuneako, kirola aisialdirako, euskara sustatzeko, ezinbesteko aktibidade, giza aktibidade bada, guk apoiatu nahi duguna errotik, patronatua iruditzen zaigu eta izan zen aurreko hauteskundeetako hitz emandako gautzetako bat, guretzako hor seguruna ez dugu adostasuna handiek eukiko, behintzat balorazioan, patronatua izan da arrakasta, ikaragarria, patronatuak gure filosofiaren barruan kirolaren zerbitzu publikoa herriari eskaintzeko ikaragarrizko esfortzua egin du eta egiten ari da. Patronatuak eskola kirolaren maila beak gestionatzeko bidia egin du, hor eskola kirola kudeatzen da, entrenadoriak, kirol desberdinetako entrenadoriak formatzen dira testuinguru horretan, ekipamenduan, polideportiboan, badakiu gabezia dazkana, baina ekipamenduan ere esfortzu handia eginda, gimnasio erabiltzen dunak ikusi besteik ez dauka, gertatzen da, premilare bada hola, oantxe, frontoia ere bukatuko ote da belaxe eta ikusiko deu frontoiaren kudeaketak ze baliabide eskaintzen ditun, oain Zumaian ustez daukaun kolapso moduko hori, praktikatzaileen lekuak eta zehatzerako orduan, ia zenbateaino leguntzen duen premia hori, estalpea ere egitekoa da eskolan, amendik, datorren urtean, espero deu, edo bestela horrengoan egitekoa da, horrek ere, arnaz pixkat emango du, eta kirol maila dago baita ere, kirol talde importantia daude Zumaian, indarra handia daukatenak, guk nahiko genduke talde horien artean, maila horretan, adostasun gehiago egotia, esfortzua egingo de gortarako, ez da erraza izango urte askuan, ikusten dalako ezin dala, ez dakit problemak daude, baina saiatuko gehala ez da osalantzarik, eta mai horretan, badanon artian saiatuko geha herriaren premiak eta premiei erantzuna ematen. Kirola. Guk hor, kirol patronatua hori Ezker Abertzalean martxan jarri dugun gauza bat izan da, eta guk iraztu emadeu, ez da gau kirol patronatua onulo garri gabe balimada kirolarentzat jarraitu ingo du. Guri idea ez izanakarren o beregunian apoiatu espalin bazan, guk apoiatu ingo du, kirol patronatua. Nik izan ditut bilerak kirol elkarteekin,
eta nik somatu dutena da, kirol patronatua bihurtu danetikan, ez dala, egon, horiek ez dute somatu aldaketa bat, ez? Eta hortan, lagatzen dut, kirol patronatuen asuntua, ez daka ibilbide gehiago. Guk ez daka beste, hausnarketa bat ingo dugu gainuntzuko gauza danakin, eta kirol patronatuekin ere bai. Eta esan dagoa, guk saiatuko gara, alik eta eraginkorrenak izaten herritarrei zerbitzio onena emateko, besteak bestek kiroldegiena. Kiroldegia, guretzako lehenengo puntuan hitzein deun, bi ikuspegi ezberdin horietan oinarrituta ikusten dugu kiroldegiai eman bertzaiola zea bat, berritze bat, estudio bat, saturatuta dago, kolapsatuta, eta hor, ezker abertzaleak berriz ere kale indu. Ez da egon, kinto. Hori aurre ikusi bertan, eta ez oain, hauteskundeak atarian, ez da gau, ezer, inungo programazioi, kiroldegiai irtenbide bat emateko, ez? Irutzegu kirola Zumaian oso garrantzitsua dela, kultura bezala, kirola pila bat iten da Zumaian, kirol ezberdin pila bat, eta irutzegu, bezaman inbentzaiola kirolai eta kiroldegiai. Kiroldegia da duela 30 urte indako eraikin bat, eta irutzegu egungo beharretara ez duela ematen behar lukeen zerbizio, ez? Eta gu hortan ere, irazten badeu, ikusten badeu, ikusita udaletxeen egoera nola doan, kontuen aldetikan, gure helburua izango da kirol eraikuntzak hobetzea, ez? Kiroldegia hobetzea. Bueno, eta oposizioan egotea tokatzen baldin bazaizu ere, zuen ideiak eta zuen proposamenak eta mesedez, ongi etorriak izango dira, danon artean egin behar ditugulako gauza horiek. Azken finean da, euk esan dek, baliabide ekonomikoak asko baldintzatzeuge horrelako erabakiak, premietan eta helburuetan oso ados gaude, nik eskubaloian ikusten dut, eta horrez takabitzen ez takatuike gehiago. Orduan, zerbait egin behar dagoela oso garbi dago, eta belarri hau daukat honela, nire kandidatura publiko egintzanetik. Baina, saiatuko geha egiten. Gobernatzia da lehentasuna jartzia, baliabideak alik eta onduen banatzia proiektu diferentien artean, eta alkarren laguntza izango dugu gobernuan bat izan ala bestia. Gizarte zerbitzuak, lehen ere aipatu dut, ze krisi egoeran gauden eta nolako premiak sortu dian zoritxarrez azkenengo urtietan, ez dakite hala ere nahiko egiten den, gehiago egin behar dan edo ze gizarte zerbitzutan nun ikusten dezue hobetzeko aukera edo ez? Kasu honetan, Oierren txanda. Gizarte zerbitzuak Euskal Erkidegoa oso aurreratuta dago. Eusko Jaurlaritzak, diputazioak, urtietan ja damakileen estrategia edo estatu mailan 140 gastatzen da gastu sozialian, Euskal Herrian gastatzen da. Horrek esan nahi du, fuerte apostatzen dula Euskal Herriak, eta hor daude gauza asko, ez dira udalen eskumenak, baino Zumaia oso ondo dago, gizarte zerbitzu aldetikan, hor dakago Tesuri, San Juan Egoitza, eta hemen ere apostua zendu izan berdu, ez? Zerbitzu sozialetan, ez? Azkenian zerbitzu sozial indartzu bat, kohesio sozialaren sinonimo da, ez? Eta hori onuragarria da gizartientzat, ez? Ezin dugu inor utzi bazterrian, eta jarraitu behar dugu, Zumaian kalian lasai ibiltzen, eta danak zen egitena da, gizarte kohesio batek azkenian ematen du, segurtasun herritarrei, eta aberatzakea
zentzu guztietan, ez? Inor espadu batzea guztien, ez? Eta ez dut ulertzen gizarte bat, gizarte aurrerakoi bat, politika soziala indartzu batukin, ez bali bada, ez? Bueno, gizarte zerbitzuen helburua, pribatiamentzat, herritarrei bizi baldintza duinak ziurtatzea. Hori da helburua. Zumaian, Ezker Abertzaleak gobernu hartu zunetik, gizarte zerbitzuai emandako baliabideak, emandako datua da, hau ere, akaso nahi baldin maiz zalantzan jarri zakse, ez dauka kontrastauta, baina bikoiztu egin dira, nahi eman diaten datuak. Orduan, Zumaia egia da gizarte zerbitzuetan departamentu indartsua daola, eraginkorra eta efizientia. Orduan, zer egin behar dan? Adi egon, gizarte zerbitzuetan premiak aldakorrak dira, dinamikoa da, izan daitezke desgaitasuna, izan daiteke emakumearen premia, izan daiteke adinekoak adi egon eta sortu daitezkeen premiei erantzun azkarra ematia. Beti ere helburua, kohesioa, gizarte kohesioa, danok bizi baldintza duinak izan ditzagun. Udalak eskumenak daukan neurrian. Eta ez dugu ahaztu behar, gizarte zerbitzuetan gehien bat eta gure apustua hala izatia da gainea, sektore publikoko zerbitzu bat izatia tokatze zaiola, gure iritziz garbi, eta sektore publikoko zerbitzu emaile den neurrian, enplegu emaile ere ikaragarria dela. Zumaian, industriak enplegu asko sortzen du, ez dauka datoik, gustatuko litzaidake eta begiratuko ditut aldetenean. Baina baita gizarte zerbitzuak eta sektore publikoak bere osotasunean ere. Eta hor ematen dan enplegua, herriko enplegua da. Herriko langileak dira, herriko jendiaren soldatak, herriko merkataritzaren konsumoa, azken finean herrian mugitzen dan baliabide ekonomikoa. Eta horrekin, apustu horretan, baita ere adostasuna eukiko deula garri. Aurrera goaz denboran, puntu nagusiak bintzat aztertu ditugu, eta orain txanda bat izango dezue, gai librean, bakoitzak nahi duna botatzeko, eta gai librean ez da hemen irazuak aulako retransmisio egiten, zerbait gelditu baldima zaizue esateko, edo botu eskatzeko, edo aldarrikapenen bat iteko, ontxeak azu etxanda, Alex hasiko da, eta gero, Oier. Nik botu eskatzeko aprobetxatuko dut. Esanaz, duela 8 urte hasitako eredu aldaketa prozesuari jarraipen bat eman behar diogula. Eredu aldatzen hasi ginean, saiatzen nahi gea eta munduan jende askoekin batea, balore, gizateriarekiko aproposak estian baloriak, individualismoa, mozkin grina ekonomiaren motore bezala, edo pertsonak eta ingurumena, merkantzia izatia, balore horiek ordezkatu, justizia, elkartasuna, jendartearen erabakitzeko eskumena indartzea, eta azken finean gizarte sano eta sendo bat eukitzea. Ziagoa ematia izango litzateke aurreko balore horietara bueltatzea gure iritziz, beti ere, eta ez dakau atzera buelta egiteko ez da aukerarik ere. Aurrea egin beharra dakau, eta aurrea egite horretan, Zumaia Roi, EH Bildurentzako botua eskatzen dizuet, danok izango gehalako garaile. Nik hemen pare bat gauza, ez? Lehenengo irutzait itzen ditugula 11 puntu, eta 8 puntu zian, 8 osazpi, baldintzatzen du udal kudeak eta eraginkor bat izatiak, edo ez, irtenbide bat emateko etxe bizitzai, irtenbide bat emateko azpiegiturei, irtenbide bat emateko hirigintzai, eta niretzat garrantzitsua dela, eta azpimarratu nahi nuke, 8 urte hauetan egon den aldaketa hori, ez? Eta
jarraitu ezkeo, ze egoereta iritsiko gehan, ez? Iritsiko geha, dazkagun azpiegiturak mantentzeko ere ez gara iritsiko, ez? Eta gero, Alexek esaten duen balore horiek, eta ez dakit, nik uste 8 urtetik ganatzea, han pasau ziren gauza batzuk, eta giza balore haiek, jakinen nuke, pasau ziren haiek, gauza horiek gertakariek izan zianian, nuntzian, giza balore horiek. Nik usten dut, giza baloriak ezkerra abertzalea egon, edo ez egon, ez dakala ikusi behar handigan. Eta herritarrak, herria egiten dugu, normana bakoitzak herria osatzen dugu, ez? Hori ze aldetikan, eredu aldetikan. Eta gero bestetikan, nahi nun komentatu, guk gure programan sartu deula, herri konsulta posible izatea. Beti ere arau batzuk eta minimo batzuk betetzen diala, ez? Eta gustatuko izegun, guk hartu duen bezala konpromiso hori, gainontzeko partido politikoak ere hartzea, ez? Eta ez hauteskundeak etorri guain gu honea botu eskatzea, eta botu eman da geho, geho partido politikoak nahi duena iteko, o behoien helburu politikoak aurrea emateko edo zertako libre diala, ez? Eta nintziat hori oso garrantzitsua dela, alde bate hautzi ez, baina ondo partaidetza ibiltzea kanpaina elektoralian, baina guk izan dugu bizipena 4 urte hauetan, partaidetzana ez da izan. Eta, pixkat, hoxe izan batzera. Apunte txiki bat. Biletzat aukera. Ez da, bestela, berdintzait, konforme baldi bada hori, bestela, ez bakarri izan puntualizazio bat, herri konsulta edo egin alizateko edo ordenantzaren puntua, ustez bilion programan azaltzen dela. Orduan, ordenantza horretan alkarrekin inberko du lan. Publikoa galderak egiteko aukera eman baino lehen, nik azkenengo galdera ingo dizuet, eta kasuntan Oierrek erantzungo horrena eta Alexek bukatu, nolako alkate izango da Oier? Ni izango nahi, ni neizen bezalakoa, izakera aldetik mintzat, gertukua, konprometitua, herriakin, eta eragile guztiekin itzengo detena, guztiekin, eta lan ingo deula danok, herritarre guztientzat, Zumaia etorkizun bat izateko eta bizikalitatea hobetzeko, etxe bizitza posible izatea, ingo dugu, Zumaian, eta lan egingo dugu. Lan egingo dugu gure herriatik, konpromiso hori hartu dut, eta hoxen da. Eta Alex nolako alkate izango da? Nolako alkate izango nahizen ez dakit. Zurtan jartzea probatutzen da nolakoa da neltzia. Baina nolako alkateak izatea gustatuko litzaidaken, bai. Eta gustatuko litzaidaken ni neu izatea, Oierrek esan duen bezala. Norbeak bere burua definitzia konpromiso handia da, baina ez ditut adjektibo asko jarriko. Hurbila, dialogantia, jendiarekin eoteko kapazitatea daukana, talde laneako hori gustatuko litzaidake. Talde laneako beti prest, jendiarekin beti iradokizun bat entzuteko prest, neure buruakin exigente, ez dakit, gauza horiek izatia, horrela izatia gustatuko litzaidake. Gauza bat oso garbi dakat, lana asko ingoetara, hori oso seguru nago. Eta, beste gauza bat, herriak onartzen baldin mait, segituko panderoekin lataman. Nik uste badala ordua hitza emateko jendiai, orduan nahi dezuenak eskualtza eta galdera bota, nahi bezue bilei zuzenduta edo batei konkretuki. Eta, pentsatzen dut, Twitter bidez ere haiko diala galdera batzuk iristen. Bai, venga, hasi.
Arratsaldeon. Bueno, bi galdera, bat alokairu sozialari buruz, biak hitz egin dezute horri buruz, baina, bueno, Oierri iruditu zait entzutia, komentatu du proiektu bat zehola hor, ez da aurrera atera, baina ez zait iruditu entzutia inongo neurriri planteatzen dezutenik. Eta gero Alexi... Ez zaizu ondo entzuten, zutik jarriko zean mesedez? Bai, parkatu. A ber, alokairu sozialari buruz. Zuten zait, o... Juanma, Horla. pixkati josak. Vale, alokairu sozialari buruz. EAJak komentatu du proiektu bat zehola, ez dana aurrera eraman, holako zeo zer ez, 50 piko etxe bizitzai buruz, baina ez zait iruditu zuek neurriri planteatu dezuten ikan. Neurririk planteatu badakazuten, edo ez, eta gero Alexi horren inguruan ere bai, komentatzea, bueno, ikusita Eusko Jaurlaritzaren babes ofizialeko etxei buruzko politika jabegotzan datzala, ze alokabide eta olako neurriak gaur egun alokairu soziala ez dute bultzatzen, ea nola ikusten duen benetan herri toki politika bat ea posible dan kudeak eta hon bat egitea alokairu sozialian. Hortaz, komentatu dezun diru laguntzetaz aparte, beste neurririk edo planteatzen dezute, ze benetan oso zaila izaten da toki mailan olako kudeak eta bat bai ekonomikoki eta bai baliabide pertsonalaren aldetik oso mugatua gaudelako. Eta gero, zemaia zute beste galdera zehatz bat, turismoa eta aparkalekuak pixkat uztartuz, udan, sobre todo, eoten dan aparkatzeko arazoa ikusita, ea baloratzen dezuten, bizilagunentzako erreserba egitea, aparkalekuen erreserba egitea eta auta jartzea kanpotarrei. Eskerrik asko. Oi, arrazi. Nik ez dizut oso ondo ulertu, alokairu soziala babesten deun edo ez? Ze proiektu? Imaginatzen dut baietz, baina ze neurri zehatz planteatzen dituzuen. Alokairu sozialeko itxiak itiena, Eusko Jaurlaritzena da eskumena, eta guk saiatuko geha. Proiektu hori Ezker Abertzaleak ondara 4 urte, 84 etxe bizitza horiena ez dakit zertan dan, ez dakit blokeatuta don, martxan don, ez da zerraitzen, nik uste bertan mera gelditu goala, eta aurra moitzea dudik gabe, proiektu aurra, eta guk alokairu soziale alde iten dugu. Hor gertatzen dara da, gaur egun dagoen egoera daola, krisi egoera, eta nahi irutzet Eusko Jaurlaritza guain etxe bizitzak itia diru hori aurreatzia, bere arazoak izango ditula ere bai, eta ez dakit. Babes ofizialeko etxe bizitza moitziena, nahi utzat, udalak errexo dakala moitzia, eta alokairu herriko gaur egungo etxien alokairua sustatzia ikusi da penalizatziak ez dula bere fruituek eman, eta igual planteatuko genuke diru bat ematia alokatzen jartzeko. Negi da okiten ez, nik lehen da bizi zein dian premiak, nahiko berriak eta datu horiek ez ditugu mugitzen ez. Baina lehen aipatu dut proiektu bat, eta San Juan egoitza ondoko bi etxe horietan nik duzte, 11 lagunentzako lekua dago, hor, ez dakit, hori asko dan edo gutxi dan, hori bai ez dakitela, baloratzen. Zerbait bada, hor, lehen bailen helduko genioke horrei eta bi etxe bizitza horiek egokitzeari, ez dut inbertsioa ondile izango litzatekenik, eta hor, 11 lagun kabituko liateke, eta perfila da gaztia etxetik alde egiteko premia sentitzen duna eta baliabideik ez dakana. Hor, ordenatza egiteko dago, baina helburua hori da. Beste alokairu sozialetako neurria, etxe bizitza hutsak. Etxe bizitza hutsak, kondizio eskasietan dauden etxe bizitzak, erroldatu baita ere, ez dakit, Javiekin hitzein,
proposatu berritzia, udalaren edo botere publikoaren baliabideekin, eta gero trukian alokairu soziala eskaintzia. Behar bada, hor batzuk ere lortu daitezke, hor da indarrak hortan zentratzia. Odietako etxiak ere hor daude, hor ez dakit zer dia lau bat etxe edo ez dakit, hor ere zerbait egin daiteke, igual ez alokairu soziala, baina bai alokairu normala. Eta bai, zuk galderaren hasieran aurkeztu duzun bezala, hor saiatu beste instituzio guztiekin inplikazio bat eta politika publikoak horretara bideratuta izan daitezen. Udalaren eskumenak ez dira asko izango, dian guztietan saiatuko gea hortan indarra jartzen eta lata ematen beste instituzioetan. Beste galdera egin du aparkalekuen inguruan. Bai? Udan aparkalekua nola bait antolatzeko, ota jartzeko edo bizilagunei txartel berezi bat emateko, edo holako planteamentuik proposamenik badukazu? Guk ez dakau, momentuz behintzat. Uste hori zala galdera, ez da? Guk momentuz ez dakau, baina estudiatzeko prest. Guzti hori, nik uste, eragile guztion artean zea konpartitua da, kezka konpartitua da, eta soluzio bat eman beharko jo. Egia da, ez deula definizio gehiegitan ez gehala sartu, baina proposamen bat izan diteke. Guk alderdi hortatik azkenian jakin berdeu kostako herritanetan ota da gaula ez. Eta gu juteganean beste herritanetan ota ordaindu behar izaten deula. Eta egia da turismoak Zumaian indar asko izan dula, eta udaran hilabete uztaila eta abuztuko hilabetetan asko saturatzen dela herria ez, aparkaleko eratetik. Horrei soluzio bat eman bertzaio, eta guk programan sartu dugu, ikusten deuna da portuko esplanada horrei buelta batzuk eman da atealaikela etekina, eta turismotik datorren aparkatzeko jendia, ara igual bideratu lehikela. Eta guk ez du baztertzen, kanpotarrei ota jartzeko aukera hori. Beti ere, ikusita, herrian daun eragina bizigaren ganez. Arratsaldeon, nire galdera da Alesentzako Zumaiko eizei buruz. Azken hilabetean gabiltza eztabaida handiakin, eizakin Zumaian guain artian Zamiren edu eiza zona babestu bat jarri, eta biligeagu udaletxeakin, diputazioakin, federazioakin, bastante problemakin. Orduan, problema zan, diputazioak ezatzen zion, udaletxeak ezaten mazion, eskua, behatzaren inorre zango, arazio jartzeko. Eta jute ginen udaletxea eta lehiza gendukan beti ez eskuakin. Okitxo bilera asko, eta azkeneko bilera juntatu ginen naturtaldea, diputazioa, federazioa, anade, eta jatu ginen akuerdo batea. Da, pak ekiteko akuerdo batea. Ditu zion diputazioa, jo ginen puesto markatzea, markatu gendu zen puestuak Tale Mendian, Basustan eta Samielen. Eta guk uste gendun dana listo zola, ditu zion diputazioak modifikazio txiki batzu ekiteko, eta zin da gure sorpresa, eta leiza dabil azpijo egiten guendikan. Horran ni nahi nun jakin, zure postura eizei buruz ze jarrera hartuko zendun. Porque leiza uste dakala zure ekipo handola guendikan. Urrungo zure ekipo handola, orduan nahi nun jakin ze postura hartuko zenduen Zumaian eizei buruz. Porque oierrekin itzin dakat eta oierrena badakit. Zerrik asko. Postura konkretuik ez, nik gauza generikoetaz hitz egingo dizut. Nik natura eta ingurumena bere orokorrian eta herritar guztientzako babestea eta gordetzea lehenesten dut erabilera konkretu batzuk izan daitezenak. Hortik hasita, nik uste eizaren antolamendua, ez dakit, udalari dagokio. Eiza guneen antolamendua udalai dagokio? Ez, antolamendu lekuen, diputazioak hor
erantzun konkreturik ezin dizut eman, ez dakitelako, diputazioarekin, ze kondiziotan, zein dian baimen horren eta akordio horren terminoak ezagutzen ditutenean, nahi desunean gonbidatuta zauden erekin hitzeitea etortzea eta eztabaidatuko dugu gaia eta saiatuko gea konponbideik egokien aldean. Arritxu, mikrofono eskatu, mesedez. Eta gero, Xabierrek zeukan txanda eskatuta, gero... Bai, ez bakarrik gai honi buruz dalako, eskibeak esan du EAJ-an postura behar badakila, baina beno, nahi guztako litzaidak EAJ-an postura gai honetan. Horrela publikoki dano dakigu alderdi bakoitzak ze postura daukan, gai horretan. Nik gauza bat bukatzeko. Bakarrik esan, nik dakaten informazio apurrarekin, babesgune hori, nik uste Urola itxasadararen proiektuaren inguruan dela, babesgune hori gordetzia eta babestia, unanimidea erabatekoekin hartu zala akordio hori, udala. A ber, momentu bat. Ez, baino, oierrei eskatu zaio erantzuteko, eta mesedez, txandak errespetatu. Guk izan kontra ez gaude, partido politiko bezala, eta guk Samielgo postuien kontrare ez gara azaltzen, beti ere, segurtasun neurriak ematen badute, eta diputazioak esan dunez, neurriak ematen du, segurtasun neurriak, eta EAJ ez da azalduko eizaren kontra. Postu horiek hor jartzen kontra. Gure ez eizaren kontra. Bueno, aurre ingo dugu. Xabierrek zeukan txanda eskatuta. Bai, arratzaldeon. Bi punto bakarrikan, observazio bezala, bataek, posgarri xadala gaurko egunian, herriko hitz entzun eta itxian, batetikan. Horretik eskarrik asko. Euskera jailtzeatikan eta jarraitzeatikan. Bigarren, 40 urte badiala, Franko hiltzanetikan, beko plazan batzar batin ginen onarako tankerako bat. Eta orduan, gehatu bitxuan, hau bukatuek, kontrasoi gaundienetako bat kendu dio, aldamenetiko juntzeikuk, eta arrezkeo, gertatu txuga 40 urte hauetan gertatu diana. Eta zuek gaur azaldu zuen adostasun hori, amendik 4 urtea, bukatzeakoan alaxe izan dezala, eta gai hortan ondo eta firme jogolazten baizue, Zumaiko herrixa hona izangoek. Eta alkar lagundudaz, beste 40 urteko hainbestaino zaharrazki eta gauzikan ez dagula berez etorri sekulan munduan. Hoixe bakarrikan, azkarrik asko. Zondo, Agus, momentu bat, Agustin, pixkat Twitterretik jasotzen nahi gehan galderan bat, edo komentaion bat, eta gero ustetan atzian eskatu dezuela, ez? Josu, bai, bota, ez dakit, o galdera bana, o ze komentaio dauden, edo? Bueno, arratzaldeon, ni idazkari lanetan nago interneten. Twitterren egia zen da, debatiak sortu du goizetik espektazio pixkat, botako izkizuet, badago galdera bat zuzenian Oierri, goizian goiz, lehenengoa ja goizetik sortu dana, atzo zuek programa argitaratu zenuten baleike.eu zen, eta horrei referentzia eginez, Xabier askoek galdetzen dizu, eta gaina, sortu du horrek Twitterren eztabaida pixkat, nola ulertu behar dan, zuek programa hortan edo zuk aipatzen dezun, euskara inposiziorik gabe. Nola ulertu behar dan hori? Guk euskara da hizkuntza bat zaila. Kanpotik etortzen denentzat oso zaila ikastekoa. Eta irutzegu lortu behar duela danon artean ez dakilenak halako adeitasun bat hizkuntzarekiko, ez? Eta alik eta traba ez dakit hitzadan egokilena, baina ez hartu fobia hizkuntzai.
ja berez nahiko zaila da, hizkuntza bea kanpotik datorren batentzako ikastia, katalanekin alderatuta edo gallegoekin alderatuta, eta bueno, irutzegu, jartzen dian politikak martxan, izan behar dutela gehitzen dutenak, euskerara animatzen dutenak. Eta, bueno, hoxe. Ales? Galderan bat, Ales entzat, edo? Bai. Ez que pixka, oierren antzunekin pixka harrituta gelditu naiz. Euskera zaila da, zenbat hizkuntza hitz egiten dituzu oier? Nik bi. Bi, euskera eta gaztelania. Nik, bueno, gehiago ikasten saiatu naiz, eta uste hizkuntza guztiak ez eskidala zaila. Euskeraz dut uste zailago da ni beste hizkuntza. Bai, bueno, barkatu, igual ez nuke nik ez da edan parkatu. Ez que mina barkatu. Hori bukatzen denean ego ez da baiatu bion artean. Ales entzat galdera, barkatu da nuen. Montse Etxegak galdetzen dizu. Geoparkearen proiektua EAJaren botoarekin atera zen. Ezker Abertzalea kontra, iritzez aldatu zarete? Leheno, kontra baldin baginean, eta baina alde gaude, iritziz aldatu geha, iritziz aldatzeko, seguru arrazoiak egon diala. Nik ez dut ibilbidea, ez dakat ibilbidearen berri, nola izan dan, baina momentu hontan geoparkea dana, edo momentu hontan geoparkea bihurtu dana, ez dakit lehendik beste zerbait zan, eta oain ontara etorri dan, baina geoparkea turismoaren, ingurumenaren, turismo ados gauden eredu horren kontrolatzaile edo neurtzaile edo lehen sektorearen dinamizatzaile bezala, Zumaiko ondare naturalaren zaintzaile bezala guzti horren alde gaude eta behar bada aldatu ingea, behar bada. Amaitzeko, bientzat galdera bat ere badago, zein gaietan aurreikusten duzue adostasun posible bat? Nik askotan, nik uste aipatu degula, euskeran biharko genduke adostasuna, kirolean biharko genduke adostasuna, ekonomian adostasuna ondia saldu dugu baita ere, kulturan, baia erabatekoa dago, nik uste Xabierrek ondo isladatu duen bezala, hemen ikusi dan espiritua oso konstruktiboa izan dela, eta apustu egin behar dugu, espiritu honek aurrera jarrai dezan. Bueno, guk adostasuna gai askotan, baina guretzegu sustrai arratzeko zea badakaula ez, horre bat itezteuna ez, eta behoriek egiten dute apostu publikoan alde, eta aldaketa soziala, eta nik txikillo naiz, ni behintzat kudeak eta hon bat herriai, eta hortan mugatzen da ez. Nire helburua da kudeak eta hon batin, eta herriai ongizateak harri ez. Hau sanatzian eskatu dute. Kaixo. Nik nahi nizuen galdetu gaztetxean inguruan, gaztetxean inguruan azken aldian, herrian ebai eztabaida sortu da, iritzi ezberdinak entzun dira, eta jaikin nahi nunea, zuek ze jarrera kasuen horren aurrian edo ze intentzio? Bilontzako galdera da edo? Bai. Nahi da zuek, entzun horrena. Ni hasiko naiz. Gaztetxea Zumaiko gazteriaren lan eta elkargune da, Zumaiko gazteria oso ikan hartuta, behar bada, partaidetza nahi gendukena baino txikiago izango da, baino hala da. Eta, Zumaiko gazteriaren islada izan nahi du baita ere, Zumaiko gazteri konprometitu herri mugimenduan lan egiten duna eta langilea. Bai, gustatuko, nahi pertsonak ibiltzak, gustatuko litzaidakela, adostu, erabileraren inguruan, adostu, minimo batzuk, azken finean, eraikina bea eta bizikidetza ere, ez daitezen kaltetuak suertatu, baino
baina, bueno, adostasun hori, nik uste, oinarrian bada hola, baina adostasun horretan sakondu. Bueno, gu gaztetxean inguruan, irutzegu gaztiak beste edozein elkarte o kolektibo bezala, funtzionatzeko ez da gara inungo pega ikuraldetikan, eta, bueno, pulpo balonmano elkarteak bere polideportiboa erabiltzen duen bezala, edo piragogismoak erabiltzen duen bezala, edo, bueno, dantza taldiak erabiltzen duen bezala beste lokal bat, eskubidea badakala, baina hor bat egiten dut alesekin, izan beharko luke, araututa, gainontzeko elkartek araututa dauden bezala, eta beren normak eta beren ordutegiak, eta erekin publiko bat uste zaio elkarte batei, dala piraguismokoa, dala dantzakoa, dala gaztiak, beste kolektibo bat, haie eskatzen zaizkien gauza berdinak, gaztia izateak ez du nahi ez daken erantzunkizunik, ez? Bai, eta esan dezuen gauza gehienetan ados nago, baina galdera nagusiena osan Torreberri gaztiak autogestionatzen jarraitu ahal izango deun, eta, egungoian, esan dituzuen elkarrizketa horiek noski, elkarrizketak egon inberdiala, baina pausu horiek eta elkarrizketa horiek presaueten ematea gaztiak autogestio eremu hori eta Torreberri autogestio eremu bezala mantenduz. Zalantzari gabe, bai. Barkatu, ez ez dut ondo esaten dut, noski elkarrizketak egon berdiala eta egon berdiala etorkizun batean, baina Torreberri gaztetxea gaztien eremu autogestionatu bezala mantendu halko dan. Gaztiak Torreberri autogestionatzen jarraituko deun. Bueno, guk Torreberrien kasua aztertu inberko da, beste denak bezala, konbentua bezala, eta gainontzeko eraikin, esan duten bezala, beste gainontzeko eraikin guztiekin bezala, eta ikusi berko da, hor ematen den jarduera, legia betetzen duen edo ez, eta arriskuik daun edo ez, toki egokia dan, adezek den du bezala, edo ez, gauza denak behitu inberko ditzake, beste gauza denak bezala. Orduan, ez da, berme bat, autogestionatzen jarraituko aldeunik ere mori, zure aldetikan? Markatu, autogestionatu? Ez da, bermeik ere hori autogestionatu, autogestionatzen jarraituko deun? Autogestionatu, piraguismoko bezala, haiek autogestionatzea, zuek zatik ez ba. Bai, horretikan, ere hori autogestionatu. Bai. Galdera gehiago? Josu, ez dakit beste zerbait daukagun hor, bitartean. Bakoitzarentzat badaude beste bina galdera, entzuten da. Alesentzat lehenengoa. Amaiak galdetzen du. Makina bat elkarreteratze egin ziren erailketak salatuz. Zunu zinen? Batzutan bai, nik nahi baino gutxi jotan seguru, kompromiso personalak medio, baino baita ere giro gaiztotua eta giro deserosua segolako, danontzako, beretzako ere bai bereziki, trintxeretako mundua zan, trintxeretako mundu horrekin bukatu egin nahi dugu, adostasuna bilatu nahi dugu, lehia politikoan bide baketsuak eta demokratikoak ezinbestian horiek bakarrik diala erabili daitezkenak berretsi nahi dut, eta nuneon, ni nahi baino gutxi jotan, eta nahiko nukena da gehiago egoera hori ez errepikatzia, eta etorkizunean beste egoera batzuk ikustia. Oierrentzat, txanda, Urtzi Larraña galdetzen du. Kopako finalian pantalla gigantia ongoa, Txitxarron Espainia jokatzen zunean bezala. Berriz, Ez dauka erantzun biharrika. Ia Kopako finalian pantalla gigantia jarriko dezuen. Espainiak Txitxarron Espainia jolastezunean bezala. Hoxe galdetzen. Zatik aldez, bai.
Alezentza galdera, Javier Salvadorrek egiten du, orain arte bezala jarduteko asmoa dezu, alkate dekretuz, teknikoen aurkako txostenei muzin eginez? Alkate dekretuz aldan gutxiena, hori seguru. Nik momentu honetan, uste dut oierrek ere bai, udaletxeko dinamika nolakoa dan, oso gutxi zautzen dut, alkate dekretua badala, justu, oain jarri beharko deu kurso azeleratu egitako batian, baino alkate dekretuz ez. Gobernu talde bat osatzia gustatuko litzaidake, non, gobernua maldi bagaude behintzat, non EAJ-ko bateren bat egongo litzatekena. Eta gobernu talde horrei eman nahiko nioke legez berez dauzkan funtzioak hain zuzen alkate dekretuak saiesteko. Eta bigarrena, ez, oixe, alkate dekretuz teknikoen aurkako txostenei muzin eginez. Bueno, teknikoen aurkako txostenak, pentsatzen dut, batzutan arrisko batzuk hartu behar dira, oaingo udal gobernukoak arrisko batzuk hartu dituzte, lehenetsi dute nere iritziz, lehenetsi dute herriaren alde egitea, naizta behoientzako arrisku, nola baiteko arrisku pertsonal batean, inposatutako lege atzerritar baten gainean, lehenetsi dute herriari bezedia egitea eta herriaren alde jokatzia, eta hori suposatzen baldima, segurunan bai. Eta aldala, saiatuko nitzake, teknikarien lana aprobetxatu, baliotan jarri eta teknikariekin alkarlana, noski. Twitterren azkena, Javier Salvadorrek baita ere, kasu honetan oierrentzat, zerbait pentsatu aldezu Santelmo ermitarentzat? Bueno, Santelmo ermita bilakatu da punto de encuentro, da, bueno, egia da, gaur egundakan egoera, pixkate utzila bezala dola, eta, bueno, horre, uste du udaletxe da bilela jabegoa jakin nahian zein adan, erantzunkizunare bai, mantenimentuena, eta irutzegu Santelmo ermita pixkatzatu behar da, itxurotu inberko litzakela, eraikin bezala. Nola, ikusiko dugu. Beste galderan bat, oantxe aukera, azkeneko galdera iteko, eta bestela, nik uste ia bi horren ditugu, txalo bat, mezi betak,